Oinez Burgiko lanbideen ibilbidea egingo dugu. Arabargo babesgunea ezagutuko dugu, Nabaskotze eta Burgi herriak bisitatuko ditugu. Gaurko saioan, Arkaitz mendian utzi dugu eta guk Burgira jautsi gara. Burgi, Erronkariko ibarran kokatuta dagoen herri ederra. Hemen, oraintxe bertan, Burgiko zubian gaude, Erdi Aroko zubi ederrontan. Hemen daukagu Ezka ibaia eta baita nere gibelean Burgiko arroia. Gaur, ibilbide tematiko bat egin behar dugu. Gaurko ibilbidea, ogibideen ibilbidea, bertan, lehenagoko kizulabe bat, elurzilo bat, baita ere txondorra bat, eta bar ikusiko ditugu. Ibilbide hau, lehenagoko ogibideak edo lehenagoko lanbideak eta erakusten digu, eta gainera, ibilbide hau, Burgiko arroian bukatiko dugu, eta hortxere ikusko dugu hemen bertako natura altxor eder bat. Zubia gurutzatu eta hasten gara ikusten panel ezberdinak. Panel hauetan azaltzen dira hemengo lanbide edo ogibide zaharrak. Kasu hontan, Ezka ibaiaren bazterrean gaude eta hemen azaltzen da nola garai batean herriko etxeko andreak honat etortzen ziren arropa garbitzera. Hemen ibai ertzean dauden herri handi hauetan. Panelan aipatzen da baita ere nola lixua egiten zenean, lixua da arropa xuria garbitzea edo xuritzea, nola errautsekin egiten zen. Hau da, etxeko zuan zaukaten errautsa hori aprobetxatzen zuten, hori arropa xuria garbitzeko. Errautsa ur beroarekin, lixiba edo olako produktu bat sortzen da, kloro sortzen da, eta horrek laguntzen zuen arropa xuritzen. Burgi eta Erronkaribarreko ogibide nagusiak edo nagusienak alde batetik abeltzaintza zen, hemen azienda pila bazaukaten, nahiz eta udan bakarrik, gero neguan bardetara joaten ziren. Beste ogibide nagusia basogintza zen. Hemen Pirinoko basoak, oianak, haunditz landu zituzten, eta zuhaitzak moztuta ondoren, enborrak garbitu eta Ezkako ibaitik beiti jaisten zituzten. Hortarako almadiak eraikitzen zituzten,
almadiak dira zuhaitz enbor hauekin egindako baltsa moduko itsasontzi edo balsa bat, eta hau kontua da 20. mendean, 50. hamarkadan, Esako urtegia eraiki zutenean, ibai hau ezin izan zen erabili almadiak jaisteko. Nahiz eta 21. mendeko bigarren erdialdean almadieroen edo almadiaren ohitura hemen galdu, hala ere urtero oraindik ere gogorazten dute lanbide gogor hau da, oianatik zuhaitzak moztuta ondoren enborrak garbitu eta horiekin balsa egin eta ibaia jautsi. Urtero ospatzen dute gainera baita almadieroen edo almadiaren eguna, eta berez hementxe bertan daukagu almadia bat. Hemen kurtzakegu nola zuhaitz enborrak daude denak elkar lotutak, baita egurrez egindako edo zurez egindako erdi soka hauekin, eta nola baituzten beren timoiak eta beren tramoak, eta olako balsekin jausten zuten ibaia, kontutan izanta gainera ibaiak bazituen presa bat baino gehiago, eta orduan presarekin ere kontuz egun behar ziren arrisku handia zegoela eta. Kaixo, Erronkari eta Zaraitzu ibarren artean gaude, eta aurrean Arabarko babesguneko lurrak ditugu. Bio eskualde Mediterraneoan kokatuta dago, aurre Pirineoetan, eta datozen minutuetan hemengo dibertsitateari buruz hitz egingo dugu. Aran txiki eta basoz estalitako mendigunea da, eta arkaiztiak agerian ikusten dira tarteka. Ingurune eta baldintza oso desberdinetara moldatutako landare eta animaliak biziko dira naturgune honetan, eta duen garrantzi ekologikoaren ondorioz, kontserbazio berezirako eremua izendatu da Natura 2000 sarean. Gainera, bere mugen barruan Arabarkoko basa fauna babesteko eremua aurkitzen da.
Era askotako basoak aurkituko ditugu Arabarkoko mugetan, baina gune hortan dauden baldintza eta ezaugarrien arabera zuhaitz mota bat nagusituko da. Beraz, altuera, lurzorua, lurraren orientazioa eta iraganeko baso erabileraren arabera, pagadiak, arizti jaundunak, kartadiak, izediak edota pinu gorriko pinudiak aurkituko ditugu. Azken hauek babesguneko ugarienak dira, azaleraren erdia hartzen dutelarik. Eta horrela, hemen ikusiko dugun Isabela tximeleta ederrari bizitoki eremu zabalak eskaintzen dizkio. Baso inguruan beste animalia asko biziko dira. Horien artean Europako okilik handiena dugu, okil beltza. Eta berarekin batera, baso zaharretan mehatxatuak dauden kakalardoak eta baso saguzarrak aurkituko ditugu. Gaurko saioan, Nabaskoze eta Burgiko herriak ezagutuko ditugu. Oraintxe bertan, Nabaskozeko Andre Mari baselizan gaude, Santa Maria del Campo baselizan, eta berez Nabaskozeko herria hemen sortu zen. Azmentan, hemen zegoen herria, hau zen herriaren eliza, baina 12. mendean herria mendi tontor batera eramatea erabaki zuten. Geroztik, eliza baseliza batean bihurtu zen, eta baita baseliza ondoan daukagu herriaren hilerria. Andramariko baseliza, Erdi Aroko eraikin eder bat da. 12. mendeko eraikina, berez erromanikoa da, hemen ikusten ditugu ez bakarrik erromanikoan aurkitzen ditugun elemento tipikoak, baizik eta batez ere Pirineoan zehar jaka inguruan aurkitzen ditugun adornoak eta ornamento motiboak eta bar. Hemen daukagu adibidez, atarian olako ajedrezado edo olako kuadroekin egindako arkoak, adornoak, baita ere baitugu leiho eder batzuk, eta noski arrasfumatuak dira, teilatupean dauden kanezilloak edo harri batzuk teilatuak azpian daudenak, eta hor agertzen dira olako monstro eta olako pertsonai mitologikoak. Nabaskoze herria Zaraitzoko ibarran dago, baina baita Nabaskozeko Almiradioan. Almiradioa izena, almirante izenetik dator. Hemengo jauntxoak almirantearen kargua edo titula zaukaneta. 12. mendean, herria Andre Mariko baselizan zegoen, baina antxo jakintsuak, foruak eta baita privilegio ezberdinak ematen dizkio herriari,
Eta orduan, garai hortan ere, herria ez dago baselizan baizik eta mendi tontor batean. Ja, Carlos Hirugarrenak, 13. mendean, baita hemengo biztanle guziei noblezi titulua ematen die. Ibilbidean etxola bat aurkitzen dugu eta etxola moderno hontan alde batetik daukagu ogia egiteko labe bat, hemen ikusten dugu nolakoak ziren edo nolakoak dira ogiak egiteko labea, hau da harrizko kupula bat, eta hementxe zulo hontan lehenbizik sua piztu eta hau ja bero-bero dagoenean, orduan brasaketa baztertu eta ogia sartzen zen, edo oraindik ere sartzen da, ogia egiteko. Eta baita ere, bezaletik dugu hementxe etxola hontan txondorra bat. Txondorra, ikatza egiteko txondorra, hau da, kontutan izan da, zenolako garrantzia zaukan hemen basogintzak, baita onatek hartzen zuten egur zati bat, egur honekin ikatza egiten zuten. Hementxe daukagu txondorra, edo txondorra baten maketa. Hemen ageri da nola egurra, onatek harrita ondoren, egurra puskatzen zen, eta puskatuta ondoren olako menditxo bat eraikitzen zen. Alde batetik daukagu erdi-erdian horrako dorretxo bat gaztelua izena duena, eta gero inguruan jartzen zen egur guztia. Menditxoa eraiki ondoren, egurra iretzarekin edo baita lurrarekin estaltzen zen. Txondorra estalita ondoren, hor daukagu eskailera bat, eskaileretetik brasak botatzen ziren gaztelu barrura, sua hartzen zuen, baino kontutan bihartzen ezin zuela egur guzti hau su hartu, baizik eta hau egurra egosi behar zen. Hortarako beti zaintzen zuten, hemen iketzak egiten zuenak, hemen egon behar zuen zaintzen, egur guzti hau su ez hartzeko, noizbenka bai zulo batzuk arnasa hartzeko, baina ez gehiegi. Horrela, egurra
sua hartu biharrean, egosten zen, ikatza sortzen da, egur hau beltza jartzen da, eta gero menditxo hau, gero eta apalago bihurtzen da, eta momentu batean ja, egur guztia ikatza bihurtu denean, orduan ja, pala batekin lurra eta kentzen zen, eta hortik ja ikatza ateratzen zen. Ikazkinak, 20. mendean ja desagertu ziren, gaur egun ja inork ez du ikatza egiten, baina garai batean, batez ere Erdi Aroan, garrantzia handiko ogibidea edo lanbidea zen. Azken finean, ikatza ez zen bakarrik sukaldeak edo etxeak berotzeko, baizik eta garai batean, batez ere Erdi Aroan ere, burdigintzan eta arotsak eta erabiltzen zuten. Hemendik, ikusi alde batetik bai daukagu borda bat, hazienda, ardiak eta gordetzeko borda bat, eta baita hor daukagu Burgiko herria, eta hortxe, kasko hortan, badago oroitarri bat, hortxe zegoen Burgiko gaztelua. Nafarroko konkistaren garaian, suntsitua izan zena. Ibilbidean baita aurkitzen dugu Erdi Aroko elurzilo bat. Erdi Aroko elurziloa berriki zahar berritua izan dena, eta elurziloak nahiko erekin beresek dira, ez ditugu handitza aurkitzen. Elurziloak azken finean zen zulo bat, eta zulo hontan elurra gordetzen zen. Neguan, elurra eginta ondoren, elurra biltzen zuten, zulo ontara ekartzen zuten, eta hemen elurra gordetzen zen ia urte osoan. Elurra garrantzia handia zaukan, alde batetik garai batean, Erdi Aroan eta gaur egun ezagutzen ditugun itzozgailuak eta ez ziren existitzen, eta hortarako elurra erabiltzen zuten, janaria eta gordetzeko. Batzuk ere elatu eta egiteko, baina hori noski hori ja lujo bat zen. Hortaz, Erriberriko gazteluan aurkitzen dugun elurzulua, batzuk diote, Karlos Hirugarrenak elurra hori erabiltzen zuela elatuak eta egiteko. Baina hori ja lujozko gauz bat zen, hemen batez ere zen harakia, janaria eta gordetzeko. Baita, medikoak eta erabiltzen zuten, sukarra eta jausteko. Berez, elurra erabilera ezberdinak zituen, eta horregatik nahiko erekin beresiak dira. Eta Saiarreak aipatu dituzu, zein edo nun edukiko genuke koloniarik handienetariko bat?
Pirineotan, ez dakit haundina zen izanen den, baina oso haundia hemen, Aritzakun Urrizate Gorramendi itxusi, 150 edo ez dakit. Azkenekoz, nik kontatu nitunen 125 tola zeuden, baina badie urte batzuk. Gehiago izango dira, segura. Pirineotan, Arbaion, Lumbier, Leire guzie, Erronkari Zaraitzu, asko. Denen, lehen igual iparralden gehiago zen, Pirinaldea gehiago zen, Herriberan ere, Bardenatan, da animali bat oso errex egokitzen dena, eta marka guzik hau txitxun, Eta ekologikoki paper garrantzitsua betetzen duena, Bai? Hori bai. Aipatu zuek kolonietan ibiltzen dira, eta nola moldatzen dira, jerarkiak edo sortzen dira? Nik ez dut ulertu. Bendu nahiz ordu asko kolonia hori bai da, eta putre genten ditzea zalea. Egiten dute kabi bat, ondoko ailapurtzen diote kabi eta ekartzen dute berera. Egurra, lehenbizi, pazka bilatzen dutenen abisoa egiten dute, egakera aldatu, eta han biltzen die denak, iesten die, eta eurra bat abeste, ez? Lehenbizi abisatzen du, eta gero pazka pixka tarpatzeko eurra eman berdi den nahi, ez? Ez dakit, nola moldatzen dien. Baina da animali bat hori egokitzen dena, bai? Eta badaki bilatzen, eta badaki non dauden granjak, eta honen da zai. Dau diseinatu, gozea pasatzeko, bai? Eta egon berba da 100 gabe, eta 15 aguantatuko da, bai? Han, taka, egon, pazientzia, hilko da bitxon bat, eta hiltzen denen raka. Eta horrek izugarrizko abantailak ematen dizkio, bai? Gaitasun handie bizirauteko baldintza zailetan, bai? Azken aldin kudeaketa arazo mordo bat ematen dizkiona. Putreko mekazaltzen zazkio Iruñan, balkoi baten, sakaneko autobian, ez dakit nongo, salsa. Basozainak dantzan, trafikoa moztu, harrapatu, eman ez dakit noa, Baina beste aldetik esan duguna, mendietan egiten duen daukan Garbiketa papera, garbiketa papera horretan, ziklo hori osatzea. Mendian hiltzen den abere hori saiarrea jaten du, ziklo itxi duzu. Erabat arrunta. Zikloa bugatzak izteizu. Ezurra gelditzen dira. Baina Europa erdikaldean eta ez torren ugari? Zabaldu. Ez. Hemen guretzat erdi komun ezaguna edo erraxi ikusteko, baina estela gora... Azerriko piztizaleak txoratuta geratzen dira hemen dagoen populazioarekin. Terraztasun argazki bat ateatzeko. Baina behitu, Europak ze gauzak egiten ditu, dela urte batzuk debekatu zuen ezin da pazkaleku. Ezin zen bota hildako, zure etxen hildako ardi bat, eman bertzen, enpresa bati ditu, biltzea etortzen ziren, ordaindu inbertzen, handosilara eramaten zen, eta inzineratzen zen. Bale? Ongi? Ze kostatzen da hori? Dirutan, eta ze hobin, eta ze zentu du. Etxatarin hil bat zaizu, eta putre baldin bat juzu garbiteko pres utzi, ez? Eta guain hasi da, pixka bat malgutzen, legedi hori, zirrikitu batzu daude, posible da, eskatu behar da, tramite batzuk behar da, baina posible da. Eskerrak, eskertun zentzuik horrek. Zeratik, Europan etxolako eredu hau, ez aberena eta ez putrena. Han bizi die, beren, Brusela, ez dakitzen nola izango den, baina ez dauzkia berreun putre bueltaka gainen eta ardikan, beste eredu bat da, ez orduan, eskerrak, pixkatu lertu duten hemen beste baldintza batzu daudela eta ez putrengati bakarrik, espezie askok behar dute sarraski hori. Hementxe dugu Txaro Medrano Iturri, Navaskozen sortue, berez gainera etxe hontan, naiz eta zure gurasoak ja orduko Iruñan bizi ziren, ezta? Bai. Zure gurasoak hemen bizi ziren lait, nekazariak ziren, abeltzaintzan ere ibiltzen ziren, baina tamalez gaur egun nekazaritza eta abeltzaintza gero eta gutxiago. Hala ere, gazteak bueltatzen ari dira, ezta? Aurrekin eta. Bai, asko etortzen dira eta asko
maitasun daukat herriekin, bai. Eta etxe gehienak dago okupatuta jende hemengoak. Aha, bueltatzen ari dira orduan. Bai, semeak edo, bai. Igual aitatama badauka etxe antzina, baino bestiak hartzen du beste etxe berria eta nintzako, beste anaientzako eta hola. Berez, etxe hau, etxe eder hau, zuzeuk ari zara baita zaharberritzen. Ari zara. Bai. Baina hori pasatzen den oso haundiak eta oso zarrak, hau uste dute igual siglo XVI-XVIII. Bai, amasei mendekoa, baitula, ikusi dugu atia eta lehioa. Ez daki dena, edo zati bakarri. Ni pentsatzen dut, bi edo hiru zati desberdina dauka. Eta jarraitzen edo hartzen... Hartzuko zituen, bai, orain gari hortan. Hartzen dute, momentu honetan, eta beno, kanpotik iruditzen da txikia, fatxada ez dauka hain handia eta luzea, baino gero sartzen eta beno, da haun handia eta garbitzeko eta lan egiteko eta konpontzeko oso. Berezuk etxea zagutu zenuen, ja, txerriekin, aziendarekin, ez da? Bai. Nekazan etxe bezala. Astoa, behiak, eta untxiak, bai, eta oilaskoa eta dena, bai. Asko. Zen, beno, paraiso. Ona etortzea, beno. Libertatea eta hain gauzakin, desberdina nintza. Iruñan, ja, hori, beste mundua zen. Ez ibili, ez kruzatu, ez, eta hemen... Askatasuna. Bai. Ba, mila esker, Txaro, mila esker, baita zure etxea erakusteagatik. Ba, zuregatik. Baita kisulabe bat aurkitzen dugu hemen ibilbidean. Kisulabeak pisua egiteko labeak ziren eta batzutan jendea uste zuen elur-ziluak kisulabeak zirela. Azken finean, biak dira mendian egindako zulo bat, baina kisulabeak ez daukate diametroa hain handia. Kasu honetan, gainera hemen ikusten dugun kisulabea nahiko kisulabe txikia da, eta labe hauek hemen ekartzen zen kisuarria. Kisuarriarekin zulo hontan bobeda baten bitartez pilatzen zen, eta gero ja azpian sua egiten zen. Su hori egun batzuk iraun behar zuen, eta gero kisuarria erabat bigun-biguna gelditzen zen, hori zen kisua, kisu bizia. Eta kisua, bertako baratzak lurra aberasteko erabiltzen zen, ongarri moduan.
baita etxeak eta egiteko, etxeak xuritzeko, bazakiten Erdi Aroan baino lehenago, ja erromatarren garaian, kisuak, eritasunak eta baztertzeko edo balio zuela, eta baita medikuak ere kisua bere norbait eri bazegoen eta kisua ematen zioten dosis txikietan eta noski ez kisu bizia, baizik eta kasu honetan ja kisua ja hila dagoena. Ogibideen ibilbideari jarraipena emanez, Burgiko arroian sartu gara eta hementxea daukagu haitz eder batzuk. Hemen ikusten dugu olako paisai karstikoa, hau da, hemen ikusten dugun harria, harri xuria, grisa, kare harria da. Eta berez, hemen azpian daukagu Ezka ibaia. Ezka ibaiak, milioika urteta pasatuta ondoren, pixkanaka paisai hau lantzen lagundu du. Horregatik daukagu orain ikusten dugun paisai ikusgarri hau. Eta Burgiko zubitik 2 kilometro territara aurkitzen dugu Burgiko arroiako behatokia. Oraintxe bertan, arroian gaude, eta eraikin etnografikoak edo ogibideen ibilbidea gibelean utzita ondoren, hemen aurkitzen dugu izugarrizko natur ondarea. Alde batetik, Ezka ibaia, bere arrainekin eta bere aberastasun ekologikoarekin, baita hemen aurkitzen ditugun arroia, altxor geologikoa, eta hemen arroian aukera daukagu hainbat hegazti motak ikusteko. Baitugu saiak, baita arrano beltza ere, baita ugatzak, eta bertzain bertze hegazti mota ezberdinak. Eta gaur hemen bukatzen dugu gaurko ibilbidea. Bertze bat arte. Naturgune honetan ikusten ditugun arkaiztiak txikiak izan arren, garrantzi ekologiko handia izango dute. Bertan, artxingadiak lotuta aurkituko ditugu. Habitat hauek fauna eta flora interesgarrien bizitokiak dira. Gainera, arkaitzetan kabiak egite dituzten hegazti harrapariak biziko dira. Ugatzek ugaltzeko tokiak dituzte eremu honetan, eta hauekin batera, arrano beltzak, belatza handiak eta belartxinga mokogorriak ibiliko dira.
Jende gutxi biltzen den zonalde honetan, naturak bere ritmoa jarraitu du. Arkaitz eta basoak tartekatzen dituen erliebea aprobetxatuz, animali eta landareak leku guztietara zabaldu dira, inguru giro, anitz eta aberatsa sortuz. Arabarko mendigune atzean dugula, agur esateko momentua iritsi da. Hurrengora arte. Andramariko baseliza erromanikoa da, eta hemen berriz, gero ja herria hortik onat ekarri zutenean, eliz berria egin zuten, eta berez San Cristobal eliza, gaur egungo herriko parrokia, hemen ikusten dugun ataria, berez, estilo gotikoa eraikia dago. Burgi, Erronka ibarran kokatuta dago, ez da erronkari edo bezain turistikoak, baina hala ere, bai bere eraikinak, bere herria, baita bere ingurua ere, ikaragarri ederrak dira. Famatuak dira, hemen bertan dagoen zubia, baita bere eraikinak, bere eliza, hemen ondoan, hementxe justo orain gauden lekuan, hemen bazegoen gaztelu bat, eta hemendik ere kurtzezakegu ez herria bakarrik, baizik eta baita Burgiko arroia ere. Burgin, zubi zahar eta ederrago aurkitzen dugu, Ezka ibaia gurutzatzen duena, eta baita goitixago daukagu presa bat, errota bat, presak badauka baita olako pasarela, olako rampa zabal bat, eta zubia eta bai presa famatuak dira ez bakarrik ederrak direlako, ez baizik eta hemen urtero Almadiaen eguna ospatzen da. Almadiak, orain dela denbora bat, hemendik Iratiko eta inguruko oienetatik zuhaitzak moztuta ondoren, zuhaitzen borrekin balsa moduko itsasontzi batzuk egiten zituzten, eta hemendik jaisten zituzten. Orain, gaur egun, erran bezala, urtero Almadiaen eguna ospatzen da, eta urtero jausten dituzte Almadiak hemendik, herritik, presa jautsi eta zubi azpitik pasatzen dira.
Eta hementxe, Burgiko Elizaren aintzinean, bukatzen dugu gaurko saioa. Beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.